www.radiogorgia.info. Gaur hemen Bilboko manifestazio honetan lehenengo gure maitasun da babesa adierazi nahi diogu Igorren senide eta lagunei. Igorrenak guretzako inoiz gertatu beharretzen gertakari bat da. Espero dugu hau erakusle da kartzelaren porrotaren eta salbuespen legediaren amaiera izan behar duela. Azkeneko denboretan adostasun zabal bat lortu da gizartean, zein eragile politiko eta sindikalen artean salbuespen legediaren sakoneko aldaketa baterako, eta iruditzen zaiguna da orain honek agerian utzi duela aldaketa berandu baino lehen iritsi behar dela, aldaketak emateko garaia dela, eta gaur eskatu nahi duguna Bilbotik da guztiok norabide horretan lan egitea, guztiok irmotasun handiagoarekin eskatzea espainiar zein frantziar gobernuari salbuespen lege dionekin amaitzeko eta denon artean etorkizun bat eraiki ahal izatea. Chapter 2.